Alde erantziz. Amets Jordan Arrieta eta Egoitzar Biola Albeniz. Amets, beste aste bat hemen elkarrekin, zer moz zaude? Zer moz zatoz gaurko saionetara? Oso ongi, deskantsatua, gustora, ez daukatola bereziki egun polita, zuzemoz, jarraitzen zure karta, lotzen karta bakoitza zure bizitzako momenturen batekin. Bueno, uste nuna sekretua zela, Amets, zure bakarrik esan dizela, janez irratean esan dut. Hortaz, bai, egia esan, segitzen dut, gure prozesu honek ekartzen dizkien kartak bizitzen arlo pertsonalean. Vale. Bai, esan bai. Bai, eta ondo esan eriotza pasa dugu eta beldurra purban nion, baina pasa genuen, eta orain egia esan neurritasuna dator. Bai. Eta neurritasuna dator momentu interesante batean, zeren neurria zerekiko. Ez beti barezu neurria hartzeko barezu referentzi bat. Eta non dago referentzia hori, ez elementu hartuko dituzu nola ite neurria izateko. Eta hor nago, pentsatzen eta buelta asko ematen, agian hori da neurria, buruari emeste bueltez ematea eta baita emozioik asitea, eta aldi berean praktikoa izatea, eta aldi berean aurrera segitzea, igual hor dago neurria. Ez dut boten dika neurria, espede gorko saion topatzea. Bai. Ba, eta ez dut goza, polleki. Bai. Ni horretaz aparte nago pixkat pozik, hor dakagun gonbidatuakin, Segurazki ez, Spotifyn eta YouTubeen eta sare sozialetan entzuten dutenen badakite izenburuaren gatik, bino bestela, irratien entzuten zuenak goindikan ezakizue, igual entzule porrokatuek, ja aurrerapen bat badute, bino oso politia izango da, gaurko saioa. Oso politia izango da, hasiera emango dugu. Puede ser que me haya equivocado una y otra vez, pero esta vez es cierto que todo va a ir bien. Lo siento aquí en el pecho y en tu cara también. Y debe ser que pienso igual que ayer, pero del revés. Dena desberdina da. Deus ez aldatu, ez da zure begirada. Hondartza bateko hondar aletxo txiki bat mugitzen denean, inguruko ale guztiak mugitzera behartzen dituen bezala, zure inguruarekin duzun hartu emana ez da lehengoa. Zu ez baitzara lehengoa. Batzuk ilusio sartuko dute zure loratzea, harremana berramesteko prest. Beste batzuei kosta egingo zaila aldaketa onartzea. Ez dute jakingo bide zaharretatik irteten. Oreka bat topatu duzu eta bideak aurrera darrai. Ez da aurre ikusten zenuen bezala, baina irribarre egiten duzu. Zentzu badu. Y puede ser que vuelva a perder, pero y la vida me dice que me toca a mí eso de sentirme bien. Y puede ser que me equivoque otra vez, y puede ser que vuelva a perder, pero y la vida me dice que me toca a mí eso de sentirme bien. Wow. Bueno, Amets, eskarrik asko gaurko proposamen honetan kontxitek hartzagatik, igual, oan dela 15 urte ez nula entzuten abesti hau, igual urte gutxiago dituen, sensazioa aspaldi entzun abestitakoa izan zela. Nere 20. Hamarkada hasieran, inkluso lehenago. Esango nukenik. Hau da, nire amak izan zuen lupean, CD hau, esageratua, eta ni gustatzen zidan pila bat ere bai. Eta geho pista galdu nion, eta baina hasi da tukara mesuenan, eta bat izan zen, ostra, Kontxita, eta berreskuratu ditut bere kantak. Ba bai, eta uste gaina bat horrela, ez dakit, justen dugun introduzio txiki horrekin bat horrela oso, ez? Akuratu bat horrela, ze hori, abesti hau. Aizu, gaurko karta, neurritasuna, oreka, templantza ere bai, ez? Hemen agertzen da Rider Whiteen argazki, kartaren argazkia, eta jartzen du temperance. Bai. Ingelesez gazteleaz templantza, euskeraz templantza ez dago onartua. Ez dago. Elujarrek esan digu ezet. Neurritasuna, epeltasuna ere bai. Epeltasuna, oreka, pentsatzen nire bai. Oreka, ekilibrilua. Bai, hor ez, balantza hortan jakitea mugitzen. Guazen karta deskribatzera lehenengo, ikusten ez duten entzako. Kartanetan ikusi ezakeguna ingeru bada, egoduna ingeru bat, eta dauka erromatarrak eta greziarrek zeukaten tunika antzeko bat, tunika txuri bat. Ikusi dezakegu alde batetik oin bat lurrean duela, horrek esan nahi duna da materialean nola baita esateko ez, sendo daola errotuta, eta bestetik beste oina
hor azgertzen den lakutxo baten dauka, ura badakigutarotean inkontzientea simbolizatzen duela. Orduan badauka pixka espiritualtasunarekin, emozioekin eta bizitzaren jarioarekin lotura bat, ez? Orduan, baditu bi elementu horiek integratuta horrengatik ere ez, dugu oreka neurritasun hori, eta eskuan bi kopa ditu, eta kopa batetik bestera ura isurtzen ari da. Ura isurtzen ari da berez fisikoki ezinezkoa den modu batean, bai? Bere posizioa ez dauka kopa bat bestearen azpian. Indar askokin ite bazu igual. Bai. Osa, txotx, adibidez, txotxe itezunean da zera kontraintuitiboa, osa, berez zurak erorri beharko luke, behan presioak indotatzen da orduan. Hau, Ez, oker. hemen bi kopa ditugu, ez kupel bat eta kopa bat. Eta, Efectivamente, bai. esan nahi duna da, abilezia handiz dominatzen ditugula ez, leheno kostatzen zitzaizkigun elementuak nolabait esateko. Vale. Gehonen atzian ikusten dugu mendi... Txomean, jazta, tatzea zoaz? Ez esango, zerrakan, itxoen ez da aurrean, baina zerragon kopatik kopara zer joan. Hemen esaten zen, ez, karo, hemen esaten zen adibidez, ardoa botatzen zelako batetik bestera. Edo, bai, irakurret asko, honen inguruan, eta neurritasunan kartan inguruan, eta tenplantzan inguruan, eta porke hau da, bertute bat, bueno, gero, ez bedo bezu zer. Eta orduan, esaten zen, berez, neurritasunaren simbolo bat zela ere bai, ardoari ura botatzearena. Eta hori ere simbolizatzen omen du, hau da, ardoak ematen du mozkortasunean, erori beharrean, ura botatzearekin neurri hori zegoela, ez? Nun dago, ardoak ematen du bizitasuna eta ematen du mozkorren arteko neurria. Hori uraren bitartez lortzen zen. Ezin barre, esere naiz, A ber, bale, binez dut barre. Ez que ez igual asmatzen, ez dela? Garro baina asmatzen ez. Eta ero baitaren, esan dezunean oinen kontua, uretan eta lurrean izaterena, nik, bueno, eta ero ez ez aipatu maskulinito femininoaren asketa eta guztiena, bueno, lotzen da egitan, lotzen da ere bai, ura femininoarekin, lurra maskulinoarekin. Lurra femeninoa da. Lurra femeninoa da. Bai, seguntan nun zer referentziatzen dezun. Bai, egiten, bai. Egiten, jarriko izut, bueno, gero emango izu referentzi guzti, porque gaur da ametxe zala fiatzen etaz. Hortaz, ez, gaur nago bruji guztiz. Orduan, esan dakoa, maskulino femenino berriz ere dualtasuna agertzen da bidean hundikan egin, ez? Osea, leheno aipatzen genuen neurritasuna zeren arabera. Bueno, importantea hemen, adibidez entzuntan, fisiko, ez, materialatik eta baita espiritualetik zentzurekatuan bidea egitea. Ez da hortikan baita ere urez eta lurrez bidea egiterena eta guztia. Hoi da, eta saltatu dugun beste elementu bat da, bularrian aingeru honek dauka karratu bat eta karratu horren barruan iruki bat. Irukiak simbolizatzen duena da zure esentzia, edo nolabait esatu bizan daitekela espiritua edo zure gizatasuna, eta laukiak simbolizatzen duena da materiala. Orduan nola gure espiritua edo daon errotuta, ez, mundu materialean. Eta esan berrun tenplantza, neurritasun honek, ez, horren kontzientzia badu eta badaki, ez juten eterrera eta ez lurrean bakarrik gelditzen, ez, orduan logika hori ulertzen du horratzean da honesan aia, eta hortik lortzen du bere neurritasuna. Guztiz banatora matxesan dezun guztiakin. Orain bai, jarraituko dut irudiarekin atzian. Orduan, atzian mendi batzuk ikusten ditugu, mendi malkartxu batzuk, inkluso, atzean, eta pixkat hemen gure bidea jarraitzen duela ikusi dezakegu, ziurrenik ez da espero genuen bidea, baina bide argi bat ikusten da, eta urrutian eguzki bat, koro itxurako eguzki bat dago, edo koro bat izan daiteke. Ovni itxurako ere bai, esango nuke. Ziurrenik tarotean ere gero ikusiko dugu, baina alienak ere saltzen zaizkigu. Eta argitua dago. Orduan, honek esan nahi duena da, pixkat hemendik dagoela, ez, gure burua, gure bizitza helburua betetzeko bidea, eta gure burua aurkitzeko bidea. Eta tenplantza horretan edo neurritasun horretan, gustora gaude, ez, edo pozik gaude, horreka topatu dugu. Bueno, ez da, gustora pozik lasai topatzen da, ez, aingurak lasai itxura daukan, nire ez lasai itxura hartzen diot, nik ez daukadan nasietasuna, alegia. Bai, ez bai, hain lasai nago. Bale, norduan, hause energiaren deskribapena, eta zer esan dauka kartanek, no? Osea, zerekin lotuko nuke, kartau hartzen bali mazaigu alderantziz beharren zuzen? Bale, hemen daukaguna da... Hau da karta poliagoa. Bai, hemen daukagu beste karta bat, leheno jarri duguna, edo deskribatu duguna zen Rider Waite Smitheko karta, eta hemen daukagu This Might Hurt barajako karta,
eta pixkatz eguneratua dago. Eta hemen egiten duna da aldaketa bat, bikopen artean ura pasatzen egon beharrean, ura eta sua nahasteko gai da, berez, ez, batera ezina dien bi elementu nolabait esateko. Eta, hain zuzen ere, karta honek simbolizatzen duena da gogoratu eriotzetik gatozela, eriotza ondorengo berpiztea, hau da, gure egoa hil eginda, utzi dugu joaten, eta horren ondoren, norberaren barrurako bide hori egin ondoren, berriro kanpo mundura irteten gara, tresna berriekin, bertsio berri batekin, eta beste ezagutza berri batzuekin nolabait esateko, eta gai gara leno pentsa ezinak ziren gauzak kombinatu izateko, eta gainera abileziaz eta jaiotasunez kombinatu ahal izateko. Orduan, honekin zerikusi handia du, neurritasunak. Eta asko zerikusia du jarrerarekin, kanpo munduarekin dugun harremanarekin, eta ez horren beste kontzeptuekin edo, ez? Gauzak pentsatzearekin edo osnartzearekin. Bai, ados. Nik hemen, karo, usten dut, pentsatzen denean neurritasunen eta orekan beti pentsatzen dela neurritasun edo oreka oso on batean, hau da, eizatarekin personal lasai bat, eta ez, adibidez, ez, esate izura, pues ateratzea bali mazut karta hau, pues igual bali mazabiltza, jo que se, bezagit ejemplo da jartzen noen. Ez dakit, esan nahi nuna da, karta honek hau ateratzen bali esan diezazuke kartak parranda egiteko lasai. Osea, ez dela como dena etxean gehatu lasai pakian egon geldik, sino hori beste kartatzu dira, hau da, orekatu zure bizitza arlo desberdinen artean. Lola Flores. Hacer las cosas con método. Gauzak metodorakin beti. Ez dugu bera hitz esango, baina bilatu YouTubeen. En esta vida hay que hacerlo todo con método. Hori da, iparran entzat, bueno, pixa zaitxo, baina egualdeko entzat bakizue, Espainiako kultura. Bueno, gauza metodorekin beti. Eta hortaz zijoa, neurritasuna metodoarekin gauzak egiteaz. Hain zuzen. Aian azten gauza batek komentatzere bai, hori ez, gaude justo, bigarren zazpikotaren amaieran. Bai. Eta hemen, karo, hiru maila daude, lehenengoa bukatzen zen gurdiarekin, bigarren bukatzen den, bueno, sei. Esan duguna da, esan genuen ez, lehenengo ibilbidea bukatu genuen, lehenengo ibilbidea pixkat helduar orainoko ibilbidea eta gurdiarekin emantzipatu egiten ginen. Hau da, ikasten ditugu bizitzako gauza desberdinak jaso ditugu eta gurdiarekin ja bagoaz eta gure bidea egin dugu, gure bidea hasi dugu eta arrakastaz hasi dugu. Baina, gurdian, gogoratzen badin bazarete, bazegoen dualitate bat, bazegoen egin beharreko zea lan bat, ez? Nola esaten da, gidari lan bat, bai? Mantendu bertzen nituen tentsioan bere zeuden bi elementu. Eta hau da aldaketa handiena tenplantzarekin edo neurritasunarekin. Neurritasunean ja ez dago tentsio bat, hemen ja gai gara berez leno kontraesankorrak eta tentsioan zeuden elementu desberdin horiek integratzeko batera. Orduan... Igual kartan dan ondo ikusten den moduan, ez? Como sua eta aura integratzeko gai, ja. Eta metafora bezala, esan genuen ez, bigarren lerroan hasten gara barren mundura begira, terapiara goaz, eta honetan ja psikologoak alta eman digu. Orduan ja sentitzen gara. Bueno, ni justu ondera gutxa zinez terapian hortaz alta urruti. Baina, ez esan nahi tenplantzan gauden ez. Eta hau denan ere biztarekin konektatua dagoenez, ostilaren esan berdeuten ikan terapeutari mesedez, jazta buga. Ez gero de aurre torreko zaizu. Gero? Gero de aurre torreko zaizu. Nago aizutua, azteren guiarakin, te lo juro. Kontua da. Benetan ez biotez. Ari gara pixka bat, eroaren bidaia modu kronologiko eta ordenatu batean egiten, eta esan dugu karta gero horrela ez direla, ez botatzen direnean ez dira hola agertzen, eta ez du zertan izan behar horren koherentea denak. Baina ipuinean horrela izango litzateke. Bale, ados. Nik azken gozat ere hartzen dizut, esan egin inguruan, eta da, toten tarotean, dela nahiko tarot baita ere ezaguna. Bai, tot-en. Bezpare, eski igual batzu. Ez Toti Martínez de Lezearen ez, sino tot-en. Dela, zea mitologia egipziarren oinarretako tarot bat, izan nahi dut tarotori ere bai, porque asko referentziatzen da eta izan nahi dut. Bueno, hau da kartetakoa zeinari izena aldatzen zaion. Ez du izena tenplantza edo neurritasuna izena du artea. Eta artea izena dauka lotura zuzena alkimiarekin. Hau da, testu hermetikotan alkimiari artea esaten zitzaion, ez? Eta, karo, baina zer da alkimia esango dut zeinek, ez? Nirean izan, ni beti pentsatzen alkimista batean eta pentsatzen, bueno,
bere momentuan txikitan, nahiko txikitan, bilintzan nahiko lagun batekin oso sartuan mundu magiko antola, eta ditun gauza oso guapoak, magiarekin eta. Urrea lortu zenun. Ez zenun lortu. Baina lotzen zen horrekin, como gozan nastu, pozimakin, eta gero baita ere, como urrea lortzarekin, edo zein metaletik urrea lortzarekin, eta bakaz ikusi horrekin, baina ez bakarrik. Eta orduan definizio biatuet. Eta zer da alkimia? Alkimiak beruna urre bihurtu nahi zuen, eta materia oro, errekuntza destilazio, bereizketa eta arazketa prozesuen bidez, elementu innoble guztietatik askatzitekela proposatzen zuen. Bere esentziarik finena aurkitu arte, hau da, urrea. Jakina da, bide beretik, alkimistaren laborategiko alanbik eta retortetan gertatzen zen hori alkimistaren beraren barneko garbiketa, arazketa eta eraldaketa prozesuaren kanpo adierazpena zela. Hau da, alkimia da, horrekin loturiko zerreta da, materialki urrea lortzeko saiakera ez, metaletatik edozein metaletatik urrea lortzeko bide hori egitea, behan batez ere da autotrascendimendu bide bat hori da, hori da alkimia. Hain zuzen ere, metaforikoki, ez, tarotarekin zer ikusia du alkimiaren prozesuak, eta tarotak baditu honi referentziak. Badakizu zeinengatik dakidanik hau? Zeinengatik? Euge. Esango nun Euge, baina esan ez, gaur beste referentziat, pues ez, Euge. Igual beste egun batian aipatuko dugu zergatik, bino eriotzean, bueltatuko gara, eriotzak dauka zapigorri bat bere buruan, eta alkimiak... Eriotzak dauka zapigorri bat? Bai, eginatzea? Eske zaukat atzera? Ez, jarri guztiak hartzen dira. Bale. Atzea. A ber... bai! Zapigorri bat bere buruan. Pixel gorriek, oie dira. Eta alkimiaren prozesu desberdinak kolore batekin prozesu desberdinak kolore batekin asoziatzen dira. Eta hor badago garapen alkimiko bat. Bale, ostra, deskubrimendua, gaur ere bai. Bale, orduan, honekin, lehenengo parte etxoa, eta guaz, nik arreten movida batera, ez da egiten zatu ez. Edo igual, bestela emango diogu sarrea horko gombidatori, edo guaz. Azalpen txikitxo batekin? Bueno, azalpen txikitxo bat, baina besti balenego. Vienen los llunes al infiesto y al mercado ya pasearse. Los llunes mercado, gafina de sol, el paso tumbado, carina de sueño, macona de ya. Silla de Guadalajara, me lo concede. Rezo una cueva y de la que no mueve. Recuerdes cuando me dabas caramelos de tus labios y yo como criatura comía los sin reparo. Yo venía de la siega y tabes en la ventana. Fecistime una seña que tabes solo que entrara. Piloña tiene la fama de sidra y buena guardia. Bueno, neurritasunan kartan inguruan hitz egiten, apur bat investigatzen ze hau evidentemente ez da, informazio guztia gutartzen gau ez. Logo denean, iten dugu prestatu pixka bat. Eta topatu nintzen bertuten kontuarekin. Eta, esatea, lau bertute kardinal daudela, besteak beste indarra, justizia, neurritasuna, eta beste bat antxertan ez daukatena hemen, justizia, neurritasuna, sendotasuna, eta zuhurtzia, barkatu. Eta, horietako 3 agertzen dira tarotean. Hau da bitako bat, bai. Baina, zer da bertute kardinal bat? Eta bestia ikusi ditugu. Bestia ikusi ditugu dela indarra eta justizia. Indarra dela gero aldatzen dena, zeatik, ermita batik, ez? Hori esango no beste batean. Liatu da, indarra eta justizia. Justu da, bueno, bale, zuliatu zanean, ontan. Bueno, total, zer da bertute kardinal bat, bai. Bertute kardinalak hitz egiten digute honen inguruan. Nola jokatu behar dut, eta nola pentsatu edo prestatu behar dut, behar bezala jarduteko, bai. Eta galdera hauetenak izan dira oso larrik etikan, filosofian eta nola baite, hori ez, bertutaren taretologiaren teoria enuntziatutako galderen erantzun guaretako bat da, bai, hori topatu interneten. Esan bezala daude, lauk bertute kardinal, eta hitzeite digute hauek nola jokatu horren inguruan, bai. Bertute eta doain kardinalak zuhurtasuna, justizia, indarra eta neurritasuna dira, esan bezala, eta
adjetibo kardinal horrek, hau da, zer da kardinal, da kardo hitzetik datorren hitz bat. Bai, kardok esan nahi du, latinez, bisagra. Udaberrian, lehen loratzen den, lorea. Kadua? Kardo. Kadua, euskaraz. Vale, bai. Bai, abenekin hori. Bai, norbaiten izbait botan nahi baldin baduzula piropo bat tiestoakin, lore bat tiestoakin esan diozu zela, udaberrian loratzen den lehenengo lorea. Eta zein da, kardo? Amets. Ya está. Amets. Bueno, kardinalitza dator kardotik enten edo esan bisagra, eta esaten zaie bisagra bertute, zeren nolaite bestelako edo gainerako bertute moralen mende daudelako lau bertuta. Bai, eta bestea zentzudea, pues, eskertza, jakinduria, miltasuna, itxaropena, ontasuna, xamurtasuna, eta bar. Hortaz, pertsona bat bentan zuhurra, justu, indartsua eta espiritualki epela, hau da, orekatu eta neurriduna, bada beste bertute moralak ere baditula esan dezakegu, bai? Vale. Da, hiru agertzen dira tarotean. Bale, zein da zein, bai? Zuhurtzia. Zuhurtzia, sapientia izango zen, baita ere, Sofia, ezagutza. Egoera bati aurre egiteko egin behar dena jakiteko gaitasuna da. Egoera batean, momentu egokian, hartu behar den erabakia edo jakintza, edo ekintza aurre ikusteko, bai? Gero, sendotasuna, bai? Fortitudo, latinez. Indarra. Esatea zuet baita ere latinez, zeren akit asko kontrolatzen zuela latina orduan esan ditizu, bai. Sendotasuna edo indarra litzake ausardia, tolerantzia, indarra, resistentzia eta beldurari ezjankitasunari eta mehatxoei aurre egiteko gaitasuna, bai? Beste bat, neurritasuna, templantza, bai? Latinez, temperantia. Autokontrolaren praktika abstentzioa, diskrezioa eta apetak zuzentzeko neurritasuna. Platonen aburuz, zentzutasuna itzulera ere izan daitekeena. Bertute garrantzitsua da. Neurritasuna, justo garko karta. Eta azkena, justizia, hain zuzen, ekitatea edo zuzentasuna. Hitzak berak esaten du, ez? Eta honen ingurun zehatzen, gehiago investigatzen, eski, bueno, gero, como txapa izugarri da bertuten inguruan, ez soik Wikipedia sino, testu asko daude, de hecho, karreran asko eman genuen baita ere bertuten inguruan. Topatu baita ere bestela kulturetan ere bai badaudela bertuten antzeko elementu, eta topatuet budismoan nola behiratzen zen edo nola izendatzen ziren edo nola behiratzen zen guzti hau. Eta hau dena nola ite bertuten kontu hau behira europeotik handa, baina eraman da budismora lau brahmavira deituko lioke, eta jainkozko egoerak dira. Bai? Gizamarko genituzkenak esan bezala gure ekiteak zuzendu izateko. Eta saiatuko naizen ez esaten, eta ia ondotatzen, bai? Daude lau, eta gurea da, edo gaur ekarri dugun kartaren ezaugarri hori duena da azkena, baina, bueno, asgaitezen lehenengotikan. Lehenengoa da maitri, eta da izaki guztien ganako maitasuna eta ontasuna eta guztien ongizataren nahia izatea. Bai? Bigarrena, karuna deitzen da, eta da errukia, bestearen sufrimenduaren amaiera nahi izatea. Zer ditzen? Osongi? Bai ez? Bai. Nei. Mudita beste bat, hirugarrena. Ta da postasun altruista besteen ongizataren aurrean, bai? Zoriontsu izatea besteari ongi doakilako. Eta azkena, bai? Guri dagokiuna hor. Dela UPK edo UPEXA. Eta da oreka, irabazitakoa eta galdutakoa onartzeko gaitasuna, bai? Hori da neurria asuntua. Hortxe dago. Bueno, ikarren izuen hau zeren, bueno, interesante dituzet, como ikustean hondik datorren gure kulturatikan, ez lehenengo esan dako templantzaren kontu guztien gatikan, justu kartaren esan nahi ez, neurriaren kontuan datorren, eta baita ere badela, Platon baina horre asko zeren hautik ja pensatzen zen eta zehaztuako karta bat. Eta honekin ja, igual dingo dugu abestitxo bajarri motzean, ez? Bai, sartu abestia. Ilusio berezia egiten dio. Bai, zelotu dauka. Eta azkenengo parte eta gero ja, etorriko da gaurko gonbidatu. Irutzaizu? Vale. Venga, ba. Les angoixes i els nervis mal educats i les bronques i les histèries i tot plegat ja se'n pot anar a la merda perquè jo avui l'únic que vull és mirar al cel i que tothom em deixi en pau, joder. Jo avui l'únic que vull és no fer res i a la merda. I els imbècils i la gent
judicis i els pesats se'n poden anar a tomar pel sac, perquè jo avui l'únic que vull és mirar al cel i que tothom em deixi en pau, joder. Ekarri zuta bestia homets, markatu garratxik hasi naiz. Ekarri zuta bestia zeren, hau da, azken asteotan desiren uz zerbait. Hoxe, hola egon, zero bidea zeren gabe. Eta, bai, eta hortatzi joa bestia, guztia zabrata botatzeaz. Eta hor lasa egoteaz. Ze lotura egiten dezu karta honekin? Niretzako, karta honek... Osa, zure bizipena, vamos. Bueno, Karta honekin. Karta honek aipatu dugu askotan, tarotan dualitate asko aipatzen dela, bino erotik hasi ginen, eroak ez dauka dualitaterik, ipuinaren kanpoko ez, edo ipuinaren aurretiko pertsonaia badelako, eta ipuinan ez Alizia bezala mundu magikoan erori aurretik, eroak ez dauka, ez dago kutsatua ez. Eta bai, tarota juten dela ipuin guzti hau kontatzen, eta ikusiko dugu, bino lausotzen juten dira, maskulinoa eta femeninoa, eta erabat desagertu arte nolabait esateko. Orduan, tenplantza nahiko ate garrantzitsua da, ze hemen lehenengo aldiz ikusten dugu androgenialen aipatu dugun bezala, jada ikusten dugu ingeru bat, berez ez, esan dezakeguna kako txartean gizonezko dela, baina ez dago argi, eta hemen ja, lehen oain arte oso bereziak ikusten genitun bi energia batu dira, edo hasi dira elkarren artean, bai, nolabait, ehuntzen. Eta aurrerago ja, urrengo bidea ja izango da abstraktuagoa edo espiritualagoa, ez, azkeneko zazpikotea. Bai, nik karta honekin egiten didan lotura, bueno, lehen aipatu ez dut, evidentemente nago lasartu alako prozesu batean, bikotarren managutzi ez da izer, eta hori nago como lekunetan ez da, bale, osea, aurreko karta esan zenean zela, bale, jazta bukatu da, antxertan hau pasa behar da, aurreko nata izan reel bat Instagramen, bueno, eske Instagramak ez da utitezu da, terriblea, atzo hartu izan, de repente, zita app bat zen gomendioa, osea, en la vida. Ez izan zen, como, ¿qué onda? Tu, bueno, en fin, hau da, increíble. Neri kompresa gomendatzen izki. Daukatzu nahiko zoroz. Joder. Osea, fuerte da, fuerte da. Uste algoritmoa dagoela sortua gu erotzeko ere bai. Osea, handi batean, eta Instagrameko bolitak ere bai. Bagizu. Esan nahi nuna zen, aurreko karta bali mazen eriotza, hau da, ustea, esan marrun ze agatu zen Instagramen, dela, zea bat, post bat esan dentzun nola, minari ezin dezun salto egin bezik eta gurutzaten barezula. Eta jazta, da ez, olatua ezin dezu gaietikan pasen barezuna gurutzat, azuk esan dezu. Eugek esan du. Bueno, azuk esan zenean, eta egiten dira, mesta diterando ora, eugek esan zula. Bueno, eta orduan hori, oain nago como urrengo partera heltzen ez, eta uste du urrengo partera heltzeko izaten ari dela interesantea, eta hau gaina, nibanekin, nibak izan tendentzi dituan, baitu ja, piko, urte, eta orduan ez dautzen joan ere burua. Eta hau den hasi zenean, etapa itxira hasi zenean, esan, bale, ingoeten nengo za terapien hasi. Eskerrak, zeren uste dela, niri nerritasuna emangoian gauza bat. Aurreko ez hasi nintzen, eta ja, aurreikusitu da nahin gauza pasazkit. Eta uste dut, como klabe izaten ari dela, nerritasun, epeltasun edo, behintzat, erotasun batean ez erortzeko, terapia ez, terapia modun soik, baizik eta helduleku bezala, eta referentzia temporal bezala esateko du lasa egon, gaur triste zaude, izorrata zaude, eta egon nola, ez da zer gertatzen. Momentu batean, hobeten gozea, okerro, gora eta bera. Baina baituzu helduleku txikiak, baizu, eta netzako hori da terapia ezkenean, eta hori izan nien terapeuta, eskemo behartena, hori txertan, gidari moduko bat, helduleku moduan funtzionatuko duna, lantzean behin, ez? Pues, X demora, no? Eta orduan hori horrekin lotzen dut tenplantza. Bai. Eta egon ni badarren bolantazo eta beste bat planteatu. Zer, esan. Neurritasunak badula ez, hainbat lurrean eta garrantzitsua da. Hor dago ez, neurritasuna. Nik bai nahiko nuke aipatu, oreka honetan, jolas honetan, neurritasunak asko jartzen dula bestekiko dugun harremana, ez? Hau da, gu gure berri hau sortzen dugunean, gu ez gara gure baitan ez askotan esaten da, ez? Nahi berdintzei jendeak zer esaten duen, ez dakit zer, gezurra. Eta azkenian asko gertatzen zaigu batez ere hurbileko harremanekin bestek utzi behar gaituztela gure berri hau izaten, ez? Eta bestek ez bagaituzte onartzen edo ezin badute edo bidez askotan ez hau gertatzen da asko adikzioa jasotzen duten jendeekin bukatzen dute askotan apurtzen aurreko adiskidetasunekin ez direlako bideragarriak, ez? Edo zure zuzarrera bueltatzen zea, edo ezin da lortu orduan. Horrekin ejemplo konkretu bat eman dezaket?
emango tola. Bai. Eta aurrekoan geunden bazkaltzen ekuarriakoak, eta, espalez zinela, eta, bueno, oitako bat da oso baldarra, oso gauzak ditu beti bota, erotazkio, eta ez, basoak 3 baso, puskatu horreko gauzak. Eta, itzeten horretan esan zuen, ez, eske jana ezola. Eta hori izan bezala, 5 minutura, bota ez du mi baso. Eta zen como, hostia, evidentemente, gu gabiltza, zu hau bir sortzen bakizu. Osea, zu baldarra hau bir sortzen. Eta izan zen inkreibla hori. Eta ze honen inguru ditzen dugu asko, eta baita ditzen nintzen bestatzukin, eta da, hostia, nola besteek, osea, gugea besteengan eta besteak ere dira gugan, eta justu besteak, gu besteengan izate hortatikan sortzen den ezintasun bat gauza aldatzeko zu aldatuta ere. Claro. Eta horratikan oso interesanta izan da gaur egin dezun sarreratxo hori. Bai. Da, como, eskarrak. Kontua da, orduan, zaila dela eta harreman horiek berramestu inberdiela nola baita esateko, eta batzutan konturatzen gana, eta horregatik datorra eriotza eta neurritasuna batera, batzutan gauza batzuk ja ezin dira, ez? Osea, utzi behar dira juten, ze bestela ezin duzu aurrera jarraitu, ezin duzu zure berri hori sortu, ez? Eta askotan, batez ere alderantziz baldin badago karta, esan nahi duena da, igual saltatu nahi izan duzula pantalla, eta zaude zu berri hori izaten saiatzen, baina gauza batzuk guztiz askatu gabe. Orduan batzutan bueltatu behar dugu, rebobinatu indarreraino, barrura begira hasi eta ikusi eriotzak zer eraman behar duen, edo zer utzi behar diogun eraman dezan. Ezta? Nire ustez, karta honekin askotan gertzen zeguna uste dugula bidea jakin behar dugula eta hola, eta askotan martxan bertan ikusten dugula, ez egitearen bidez aurkitzen dugu bidea. Orduan, urrengo kanta gonbidatuari sarrera emateko, urrengo kantari sarrera emateko, ez askotan, ikusten ez dugun horren gainean dantza egin behar dugu, eta honekin gure gonbidatuari sarrera emango diogu. Egoak kantu zenborutxetan, sustraiaren trazaoan, ostorizko erreka bat, begiak hartu dizkizu lanbroak, ta hortzurietan sagar gorriak, bihotzak ere lorategian, izotza ez den urdin bat, begiak argitu dizkizu lanbroak, zuaitzak bezain soil, atzamarrak basoan, ikusten ez dugunaren gainean, izen berriak idatzi loren, hizkuntzan, eraki artean hau zertan, bidea eginda lanbrotan barrena. Zuaitzak bezain soil, atzamarrak basoan, ikusten ez dugunaren gainean. Izen berriak idatzi loren, hizkuntzan, eraki artean hau zertan, Esan bezala gaurkoan gonbidatu berezi bat dugu gurekin, saiora dakargun lehen musikaria da eta ilusio berezi egiten zigun berarekin tartetxo hau partekatzea.
Bere bilbidea eskakeitan taldean hasi zuen teklatua jotzen eta koroak egiten, bino 2014az geroztik bakarkako bideari ere ekiteko autua hartu zuen. 2 album kaleratu ditu dagoeneko, Zintzilik eta Ahual, eta Maitemindu gaituzten abestiak ditu. Bertan, bere hurrengo lana, laster izango dugu eskuragarri, oraingoz basan kanta dugu aurrerapen bezala, eta are gogotxoago utzi gaitu abesti honek album entzuteko. Beraz, plazerra da guretzat gaur gurean artista puska hau izatea. Ongi etorri, Olatz Salvador. Mila esker. Bona, zer modu zaude? Ondo esango dugu. Ondo. Gero bertxio luzean gauza gehiago esango nituzke, baina. Ondo. Sarrera bezala, ongi. Bai, ez da Nahikoa. bezki. Vale. Aizu gauza bat, gonbidatuei lehenbiziten dugu alderakin hasiko bat, eta zuk ze harreman daukazu tarotarekin baldin baduzu, harremanik? Jo, oraindik elkar ezagutzen nahi gea. Hori, hasiera batean, uste dut jendearen gehiengoak daukan aurre iritzia izan nuela, hori, pentsatu ze, betiko iruditerian daukagun era prediktibo hau eta etorkizuna iragartzearen futurologiarekin, ez? horrekin lotutako Bai. hori. Eta oroitu nun duela hainbat urte aitako paritu ziala gabonetan tarot baraja bat, eta bueltatu inula esan gaita. Ala, eseri. Bai. Eta hori, orain... Bizitza saiatzen zure gana heltzen Bai, tarota, eta ni hola. Eta hori, orain azkenean esan dizuedan bezala hor kamaratikat ezagutzarik ez daukat, baina bueno, iruditzen zait ispilu interesgarri bat dela. Bale, nik, detaile txikitxoa bezala, lehengoan justo, pikaran atea zuten artikulu bat tarotaren inguruan, gauza batzuk asko gustatu zitzaizigun, beste batzuk Ezain beste. Bino, gauza oso interesgarri bat izan zen, konturatu ez ginena ordura arte, edo ez genuen erreparatu dela, gaur egun darabilgun gauza gutxietako bat dela, kapitalismoaren aurretikoa. Osea, iritsi zaigu, berez esan izan dugu, 1000 edo 1500 da lehenengoa. Bizkonti, bueno, 15-16 mendekoa da lehenengo baraja. Igual segun 15, Bai, izan daiteke. Eta da gauza gutxietako bat, daukaguna simbologia bat, datorrena kapitalismoaren aurretikako simbologia daukana. Hori da, bai. Ez dakigu gure esklusiba den, ez dakit kontatuko diguzu, ea beste nunbait esan duzun ja, bino, oso kurioso da, eta hemen sinkronizitate hitza aipatu izan dugu. Sinkronizitatea ez dakit badakizun zer den, bino da, bi gauza gertatzen denean momentu berdinean berez, ez? Hausazkoak dira, bino konexia daukatenak. Hau da, betikoa. Amestu dugu, aspaldi ikusten ez dugun norbaitekin, eta justo egun horretan deitu ikatu, ez? Pues, hori izango litzateke sinkronizitatea. Eta justo, Olatzi, badakizute, egin genion publikoki eskaera etortzeko, bai, esan zigun berehala, eta kontatu zigun gauzetako bat izan zen, basan abestiko bideoklipean, tarota erabili duzula, inspirazio moduan. Bai, ez da esklusiba sentitzen dut. Bueno, ingo dugu izango balitz bezala. Vale. Bai, esklusiban, zuei esan dizuet tarotarekin dago harremandua. Eta bai, izan da oso konexio polita, ze neukan jarri nun pixka eta anekdota moduan prentsa horri atera genunean eta. Eta, bueno, inork ez dio eman nolako, izan da pixkat bitxikeria bat, ez? Hor gelditu dena, baina neukan ere gogoa pixkat hor sartzeko eta arakatzeko gu ibili gean bide horietatik. Bale, zer dela eta tarota? Osa, nolatan heltzen da tarota zure bioklipetara, nola, ez? Konta eguzu pixka bat. Izan zen ere, ez nion buelta gehiagirik eman, okurritu zitzaidan, Laura Muelas ezagutzen duzu, lagun bat, antropologa dena. Eta hori, berak bota zizkidan kartak, ez dakit ez da terminologia erabiltzen, nola esaten da, ez? Tirada bat edo jaurtiketa bat, eta berak egin zidan, eta nire harridurarako, zegoen nire momentu vital hortatik oso gertu, ez? Eta da mundu bat ezin dudana ulertu eta ezin dudana razionalki azaldu eta badauka zer ikusia ere nire bilaketa honekin, nire disko berrian eman den bilaketa horrekin. Helduleku falta bat nabaritzen nuelako nire bizitzan, fede falta handi bat, argi falta handi bat, eta izan da, egin ditudan bideetako bat, ikustea, gerturatzea, jendearen sinesmenetara, eta nola konektatzen duen bakoitzak trascendentalitate horrekin edo pixkat hortikan. Eta zer referentzi ikusten dira bioklip horretan?
Ba hori, ez dira denak guztiz literalak, bideogileek beraien lizentziak hartu zituztelako, baina bai ikusten direla hasieran kopak, berez lau izan barko lukete, hori izango dugu. Vale. Ezpatak ere, gehiago egon barko lirateken arren, azkenean joku bisualerako horrek enkajatzen zuen horrela. Ni tenian autoestetikoak, bai. Bai, osea, 6 ezpata manejatzea zaila. ¿Por qué no? Malabarak egiten, ez? Bai, imaginatu, ze ateratziteken hortik. Eta, esan didate ere, naiz eta horrela ez erabaki bastoak ikusten direla antortxa bat eusten dudalako. Bai. Eta izan ziteken... Gaina basto zua da, eta justo antortxa... Bai, izan ziteken, eta baita hori, elementu naturalak ere nahi nitun sartu, hori urasua, airea, ez baten bitartez ere airea dirudien zaiarazten da. Iaia tesi bat egin nun honen inguruan simbologia guztionekin, eta ispiluak ere agertzen dira, justo horregatik, ez? Lehen esan detena, eta ispiluena iruditzen zaiarako oso, interesantea, eta joku asko eman dezaken zerbait, bai norberak nundikan begiratzen diogun gure buruari, edo bai besteek nundik ikusten gaituzten, eta hori dana. Eta iruditzen zaian joku beraren parte. Eta hori... Laizterraterako den klip berrian ere, honen jarraipen moduko bat egiteko saiak egin dugu. Izena, zertaz joan, zertaz esango iguzu? Hori jaurtik eta beraren jarraipena da. Baita bada pixkat esan dudan argi bilaketa hori edo pixkat zerbaitetan sinisteko behar hortatik. Vale, erki. Naiz bait berbaldin baduzu simbologenetan sakondu eta guzture aholkulari izan gaitazte. Bai, egia esan gustora sakonduko nuke zeren hori entzun nuen zuen lehengo atalean ere eta niri ere pixkate sentsazio bera mantzean, hori nik psikologia ikasi nuen eta azkenean badagola espektro bat arketipoena eta badaudela hori, giza izaera aztertzeko tresna oso interesanteak hor. Bai. Uste gaina, lehenengo sai hortan egin como aldarri bat baitare, como tarotista zarrena, eta ez, betiko tarotistena, erroi futurologia, eta gu beste batik amairatzen bat, baitare Carl Jung eta ez da ditzeten egin. Hori da, inkostiente kolektiboa. Da dago mundu bat hor. Nira ez, flipatzate pilo bat, nola ametxen analisian, nola esaten den, como persona guztiek simbolikoan amets elementu berdinekin ditugula. Como hartzen denen ura edo hortzak edo ez. Bai, eske lokura bat da, bere. Zer da, bai da oso kurioso, ni oso magiko etezek, gero izango du bere azalpena, dena delako izan dure, arrazionala edo bestera batekoa. Baina bai, ez oso polita hori. Eta gainera, hain geha razionalak, jende asko kezula konektatzen olako unibertsoekin ez, eta aldi berean gero, zientzia doa gauza hauen atzetik, eta demostratzen dira batzuk horrela direla, eta orduan azalpen zientifikoa daukatenean, integratzen dira gizartean, ez? Eta psikologia berarekin pasa zen, ez? Hasieran ematen zuen magia zela, eta gero, ikusi izan nondik zituen oinarriak, ez? Eta niri iruditzen zait, orain gertatzen ari da ere, konstelazioekin eta olako historiekin ez dakite noiz baita entzun dezuen. Bai. Olako, Ufa, oi asko. Sorry. Niretzako hori ere zela magia, eta orain azalpen zientifiko bat opetu diote, metafisikoa, eta... Hori zer, konstelazioen kontuari? Konstelazioen sistema horri. Konstelazio familiar, gauzi hori da. Bai, Bai, orduan, esceptikoenentzat jakizue, badaukala bere... Oinarri bat. Bai, nahi gustan zaite hori, como jendeak gerturatzea, ez dena delako harremanarekin, baina ez da zerratikan, eta niri gaitare gertatu izan zetara, askotan nahi ditugula gauzauek begiratzen eszeptiko eta como, sinestu nahi zunak ez sinestea, eta ongi dore bai sinestea, es como, pues ya está. Osa, adibidez, edo antropologa beti dabiltza begiratzen zientzia gogorrei, porque ez fisika da egitazko zientzia eta antropologia ez. Eta tarotista gabiltza begiratzen ez, como, psikologoek onartzen duten, ez da onartzen duen gu ere bai, eta como, nik aparte ez detela nahi inor terapeutizatu, simplemente planteatu tresna gitxa, gure hartan etzeteko jazta. Baina da hori, como, nola gaitzan beti, como, urrunen daudenei begira, nola gaite... Bai, onarpen bilatez, como, pues igual ez du behar. Edo gure buruan sartu daituguna, justo, esantzu seiko ezpatari iten dio referentzia zure bideoklipan ezpate momentuak, baina dago beste karta, eske dela berdin, ez zaude bi ezpatekin eta bi ezpatak gurutzatuta. Eta badao biko ezpata, eta karta bai. Eta nik adibidez tarota deskubritu nunean, botan untira bazera pixkat nire tarotan ibilbidez, edo zer ekarriko zian tarotak. Eta ezakitzen aholkua edo ondorioa edo, eta biko ezpata zen.
Eta justo nik honekin interpretatu dela, ez? Biko ezpatak nahi duen esan da, dakazula zea bat, dilema bat, eta saiatzen naizela soluzionatzen buruaren bidez, eta bakizu gero eta gehiago saiatu soluzionatzen gero eta ez, horma gogorragoa da, pues hoi da biko ezpata. Eta izan zen pixkat, hoi, eta pakian utzi duan arte, utzi alde arrazionala pakian, hartu zuretzako tarte bezala, eta ez saiatu logika rapatzen edo interpretatzen atea den hau ez, beste gauza batzuk aktibatzen dira. Ez hasiko bernun ja razionalizatzen ezakit zer den, ezakit zer, bino, ez, uste izuna da, albora uzten, ahots hori, ez, ahots arrazional hori, eta beste gauza batzuk ateatzen dira urazalera, bai, ezakit. Nik berez edozen kartetan azalpena topatu ezakit, nire era eraman da, hori esan dezunak niri ere oso ondo enkajatzen dit. Eta gainera, diskoa lantzen ari nintzen momentuan, eta ekoizlekin, egon naiz Katalunian, bertako ekoizle batzuekin lanean, eta bereikin nahi nunean landu, nire unibertso berri hau edo, bazegoen hortikan ere, gogoratzen dut, badaukagu arbel bat eginda kontzeptu guztiekin, mapa moduko bat sortu genuen, eta bat esaldi hau zegoen justo, ez pentsatu. Arrazionala ustearen hori zegoen justo. Bitu nahi gabe, sartu zu, beste krotari. Eta, sartuko dugu ja, tenplantza da gaurko gaia, eta, entzuntzun bezala, eta baten itxiera da ja, eta badago ez, esan duguna gurdiak ezun gaitasun bat elementu ezberdinak integratzeko gurri izango litzatek ez, dualitatea da tentsioa gehiago, eta tenplantza edo neurritasuna, ja integrazio bat ez du, zeinekin identifikatzen zea gehiago. Gurdia, neurritasuna... Gustatuko litzaiak neurritasunarekin, baina hori izango litzake nire bertxio honena. Osea, ni terapia nago eta altan ez nago. Baina, hori izango litzateke, nire bertxio honena edo nire aspirazioa, tenplantza, bai. Bale, izan dezu zure bizitzan horrelako hil eta berpizterik? Zure bertxio berri bat jaio, gauzatzuk atzen utzi behar izan eta esperitzen duen bide berrik irikitzia. Ez dakit disko hori horta datorren, hain zuzen, Bai, justo. Bale, pentsatzen dut guztioko ez dela asko izan ditu dela, eta, krisi bakoitzetik jaio dela ni berri bat edo behintzate beste gauza batzuk ikasita edo pentsatu nahi dut, evoluzioak egon dira horretak klik batzuk, eta batzuk gogoratzen ditut, adibidez, egin dituen praktikak Bolivian, eta lehengo aldia juten nintzala Latinoamerikara, baina, izan zen nahiko austura, ez dakit, paradigma aldaketa guztiz. Bai, katakrak iten ez du hori. Eta hor, gaizki basan nuen, honea gueltatu nintzenan ez nuen nahi, aserre bizi nintzen munduarekin, eta holako bideekin ditudanean, gertatu zaidala, adibidez. Eta gero, musikan ere, bai. Eta kasu honetan konkretuki, neukan behar bat, oain artekoarekin pixka eta usteko, eta horregatik beste bide batetik egin ditut gauzak. Hori entzuten da musikan. Oso, ez, nabaritzen da, beste soinu badagoela, beste... Ikusiko dezu, Bai, otxu, ostia. Bai, lehenengoarekin ja, jendea esan zuen, zer da autotune hau? Zer da autotune hau? Eta eskomo, betiko polemikak. Daramagu, rollo, 25.000 urte autotunearekin, ¿qué pasa? La bizkat absurdoa da, ere, autotunaren historia hau jazta. Pizka gainditu behar dugu, ez dut ezer ekarri Euskal Herria, Ez, bai. Eta gero, baina guztiz, como ez, soinua detare, como ez, golpe, ez da, pum, eta bai, beste... Bai, esaten un brometan, janekatu nintzela nire kantak gertzeaz tabernak izteko, eta orain nahi nula, tabernak irikitzeko kantaren bat egin. Fiestera, chisme, venga, oso ondo, que bien, que bai. Bai, hori erdi broma, erdi egitan, esaten dut. Claro. Baina, ez dira kanta guztiak horrelakoak, eta badago iluntasuna, eta baina, batez ere, uste dut bai bizitzen dutela berpiste bat bezala datorrela hau, eta aurrekoarekiko distantzia bat hartu dutela ere. Bai. Noraino da, barkatu ez dago idoia aldera, baina noraino da berpiste hau, zerbait como honek berpiztuko dit edo ja berpiste batetik nator. Osea, disko hau dator berpistera noa, da como casi zerbait psikomagiko, en plan, hau egiten berpiztuko naiz edo ja berpiztu naiz eta hau egiten dut. Oso interesantea, eta gainera, niri gertatzen zaita gauza kurioso bat nire kantekin, idazten dituan momentuan, agian ez daukate beharrik jakiteko zergatik idatzi dudan gauza bakoitza, ez diot hainbesteko azalpenik bilatzen, eta idatzi dut eta pentsatzen, hau atera zait, listo.
eta handik denbora batera batean ulertzen dut zergatik den. Eta hori, lotu daiteke igual ere inkostiente kolektibo, gauza guzti horiekin, egon daiteke loturarik, baina hori gertatzen zait nire kantekin, eta orduan orain hasi naiz ulertzen genitudan kanta hauek ere. Ze polita, eta gainatarotakin baita ere gertatzen da, basotan tirada bota, ez ulertu guztiz, atzera egin, eta errepende esan, ostia, hori pasaitzen ondela urte beteko tira batekin, esan zela metxo orduan hau, eta esan zian, pues bai, probablemente hau zen. Eta superinteresantea, rebizitatze horiek, nahi, gustatzke filat. Aize polit, que guai, prozesu hau ere bai. Nahi pasaitzen zet, inkluso, bota, zerbait mugitu, eta ez jakin zer den. Osea, tirada batekin, eta esan, supergaizkia sentatu dit. Eta zergatik. Eta ez, zerbaitek aserretzen nau. Eta ez ulertu. Eta handik zuzatzen zuen handikan urte betera edo, esan, oain bai. Osea, bidea irikita gero, esan, bale, hau zen. Osea, karga simboliko horrengatikan edo. Eta badakazu aldaketa honekin guztiakin, ez? Eta supongo, artista guztiei gertatzen zaien zerbait dela, nahi dut esan, zuen, ez? Denek bezala, aurra egiten zute bizitzen ezagizera, eta orduan, klaro. Osea, gauza berria probatu nahi dituzu, ez? Eta ez zure betiko horretan gelditu nahi. Binok edo gaude entzuleak eta ez jarraitzaileak, eta batzutan guk nahi dugu gure betiko, ez? Eskeni maite mindu nintzen, korapilatzen kantatu zuen olatzekin, eta nahi dut olatz hori, eta orduan... Claro, jarri disko hori, hortxe agazu diskoa. Oso erresa da, Hortxe, play, jarri diskoa, ez? Eta askotan entzu ditugu, ez? Enbane saldu da, ez da lehenoko olatz, olatze antes molaba, badaolako bertigorik edo horrekin zeia, komentaria badaude, ez? Enplan, autotunera. Bertigoa beti dago, eta hasiera batean, hasi nintzenean gauza hauek sortzen, ezan erresa izan niretzat, zeren alde batetik sentitzen nun traizio bat egingo banu bezala, eta lortutako guztiari uko egingo banio bezala bide hori hartzeagatik, ez? Eta ulertu behar izan nun, azkenean dela bilaketa bat eta beharrezko prozesu bat, eta benetan ondo maiten hauen jendeak, naiz eta gustatu edo ez, ulertuko duela bilakaera naturalak direla, eta artistentzako, artistikoki azteko, eta pertsona bezala, eta bide guztitan behar dezula, gauza berriak egin, gauza ez ezagunak harakatu, molde berriak bilatu, hori dela azkenean garapeneako bide bat, ez? Hortan sinisten dut. Baina oraindik beldurtuta nago jende batek nola hartu ditzaken gauza batzuk. Ni japakean gelitu nahi zein detenarekin, eta baina prozesu bat behar izan dut. Vale. Etortzen berriz ere bueltan lehen ditzen dugun hori den, zen batean jogean gu besten begitan edo besteak gu, ez? Eta como, ostratu, zure kasuan, ez? Indet beste prozesu sortzaile bat, ez? Beste bagei hirugarrena, eta utziaz bizaten. Ez naiz igual orain dela disko bat edo bikoa, ondo dago, ez? Ya está a punto, Bai, eta hori badan ere losa bat, bizi naizela, onespenak bai eragiten didala, eta hori ikusi dut izan naizela igual hain zuzena edo hain guztientzakoa edo hain ez dakit nola azaldu, baina banekan beharra ere zuzentasun horrekin puskatzeko eta igual jende bati ez gustatzeko, ez izateko hain agradablea edo konplazientea mundu guztiarentzako. Vale. Nei gertatzen zait, eta ez dakit kanpotikan ikusitan oskini naiz, askotan egiten zait euskal kulturan ez asko apreziatzen dira olako gauzak, eta asko babesten dela oso kutxunak ditugula, ez? Artista batzuk eta hola, baina aldi berean ere ditzen zaitela puntu bat arte, baina hau egiten duzun bitartean nola baita esateko, ez? Nei burura datorkit korrikan klikatea zenean, ze arrabotxa sortuzun kanta horrek, hor gaina, autotunea, batean beste dantza mota bat, ezaki zer, eta nik enon ulertu ezakit esatia, ez gustatzen. Bino, hainbesterako ez, goatzen naiz, irakasleek ez dituztela, eskatzen zutela, klasean ez jartzeko kanta hori. Lortu zutena kontrakoa izan zen, eta eskerrak. Bino, hor ez, zuri, nik kanpotik ikusten dudan, hau, zuri, zuzeritzea okazun inguruan. Oso zabala. Iruditzen zait, hori azkenan, tradizioa mantentzeko saiakera honekin batzutan atrozidadeak iten ditugula, eta batzutan bihurtzen gala pixkat karka. Eta, eske, aireratu behar dugu pixkat, zabaldu behar gea mundura, ez? Bestela, ezin geha gelitu gela itxi batean. Bestela museo bat izango ginak, eta, ezakit, diskurso hau oso zabaldua dago, ez naiz zer asmatzen ari, baina, eske,
sistema batek bizirauteko beti naztu behar da, beste gauzekin, ezin da egon itxita. Eta erresistentzia horiek, ez dakit, beldurretik datozen, mantentzetik, bere horretan ere zer dan, ez? Azkenean agian popa iritsi zanean lehenengo aldian euskeraz egitera, pues ez dakit, badakit dantza musika elektronikoa adibidez oso gogor kritikatu zela eta eskatu zen boikota, eta bere garaian ere musika estilo berri askorekin gertatu da hori, eta niri bateit pena handia eta bueno, irutzen zaite absurdoa ibiltzea horrekin borrokan. Bai, ni etortzea ezkite anarik bere momentuan esan zuen hitz batzuk gora, hitzeten zuen errekaz eta ez, errekan eduk ez da zaizat, asko euskarak izan bertula erreka, ubide asko, baina ezen beste erreka, ezen beste ur. Ubidea balen baituzu ez, mantenduko dela bizirikan euskara eta ez zaizer. Eta como baitu, baitza, behin da berriro, zuk esan dezun hori egiten. Como dezer gauza berria datorrela, Txil mafiarekin baitare hasieran zen zer da broma bat, ez da izer, tal, eta gero de repente, itzen dezango baitare generatu beste gauzten bezetaz, eta klase ez da bar, eta orduan de repente unartu zen, bastante gehiago ez. Baina bai, hostia, de entrada, berritasun guztia dez, gauza aldaketa guztia die, como, zer da, hau ja ez da izer, eta esko tu, rock radikal basko baitare momentuan izan zen oso kritikatu, eta suntxitze kosaek eragontzien, behan pensatzen dut, ondela 150 urte edo, ondela 1 urte trikitixarekin barina pasako zela, ja ez da txisto, hau zer da, ze soinu klase hau, diot, guazen pentsatzera, hain zuzen hori, ez? Gera parte ez degula zertan egon como afan bat egin demorazien biziri mantentzeko, sino baita sortu ezakau sortzeko plazera atik, beti azten zaigu hori. Ez como euskera biziri, nik sortu nahet eta euskera sortu nahet, baina sortu nahet ez, lehenik da behin. Ez ait, superinteresantea, bai. Jo, eta adibidez, Mikel Laboa, ez, dala, iaia gure tradizioaren irudi bat edo ikono bat, eta berak apurtu zuen pila bat moldeekin eta egin zituen lekeitioak asmatu zuen bere hizkuntza esperimentala raro bat, jendeak ez zuen ulertzen, eta gaur egun agian ere ez dugu guztiz ulertzen edo igual mundu razional hortan bizi garelako eta baina hori ematen dite baita ere tristura alde horri uko egitea eta gelditzea txori batekin eta bera etzan hori bakarrik, ez? Eta uste aldarrikatu behar degula bere beste alde esperimental hori, eta justo kulturari hainbeste eman bazion nire ustez horregatik da baita ere orduan. Goazen dena ikustera den bezala eta ez nahi degun hartu eta mantendu horre gauza klasikoago horietan. Bai, gaina hor dago, nahi iruditzen zaik gertatzen dela asko, iruditzen zaik gertatzen da asko ez, euskal kultura definitzen dugunean, zer den euskal kultura eta zer ez den euskal kultura, askotan nahi defendatzen. Ez, horren aldarri egiten dugula, hau da, ez bazai gustatzen edo molde batzutatik ateatzen bali da, hori ez da euskal kultura. Gero gaina daude euskal kulturaren poliziak, ez? Erabakitzen dutenak edo epaileak, ezakit, zu bazera, zu ez, hori nola erabakitzen da hori. Oso, bai, nei, ez zaitze puntu arte sartu gainen. Sartu. Ez, beste gabe. Gertatzen, bai, Euskal Herrian egiten den guztia dela euskal kultura, lara jademanko jetik hasita. Beste gauza da, euskaraz egina ez egina, ez? Baina Euskal Herrian sortu bada, euskal kultura da. Ez? Gero beste gauza da, ze kultura, nora jo nahi dugun, zer gustatzen zaigun, zer ez, hor debateak izan ditzakegu, baina nola definitu daiteke bestela, ez? Olatzek esan entzuna zeinek banatzen du euskal kulturaren karneta, zeinek definitzen du. Nik horren dela gutxi entzunun beste podcast bateko kide bat, Celestino esaten, berak eraltzen du euskararen herria, ez? Referitzeko ez da honi, euskaraz egiten dien gauzei eta euskal kultura zehatz honi. Gero euskal herria eta euskal kultura oso terki zabala dela. Esan nuke, ez da supergai komplexua egiten, eta nik ere ezaga bat argi zer lare jadango ekin adibidez. Ez esan ez dagoela ziz, Nik berarekin joko dut ekainaren hogeian. Eta nik ez dut, de hecho, noiz diamen. Baina, bai, da, como... Ulertzen dut dilema. Ulertz pila bat gaiak. Eta gara parte ez da, bakarrik definitzia da, ze bagaje politiko izan duen gaiak berak, esan nahi, ez dela, hemen gaude guiruak ez ziten, eskakuta, bada ez da, ez dakita, ez como, kuidau, bada ez da, eta bere momentuan, bada edo ez da horrek, definitzen zuen, ostia, gauza asko, justo guiruak, nahiko gara jortu, justo gara, 2000 markada hasieran gazte izan dagoa, ez zen, ostia, horretzeta hontazen, evidentemente la orejando, ez da, euskal kultura, porque ez, igual
hor ez dagatorren argi. Etzen edo bazen, eta gaur egun ez dagatorren argi. Baina uste pixua daukala horrek ere bai. Uste gaur egun 20 urte azan persona batek bestera batean erantzungo lukela galdera hau. Noski. Nik esaten dudana da, osea, ulertu dezaket niretzako paradigma edo abia puntua ez da interesgarria. Nahi duen esan dezakeguna da, ez da desiragarria hau izate gure referente kulturala, adibidez. Edo, berdin zait, pina nahi duen esan da. Ez da, eski iruditzen zait, orduan zerren arabera markatzen zu zer den euskal. Nola definitzen zu zer den euskal. Ez hori da gure problema. Ez dago definitua, eta daudela tesi asko idatziak sobre zer da eta zer ez da. Eta hain zuzen hori da baitare gure zapalkuntza egoeran adierazte bat, punto, ez da. Ez dugula definitu, hori. Ez da definitzen bali mazu, izan dutuzu arerio pila, demora guztian leku guztietan. Eta hori da, bueno, eskeni, tal, ez da, definitu barko momentu batean, igual, inoiz ez dago horrelako botere batean gure burua definitu alizateko bezala. Eta hori aitare faena badena. Hortaz, menudo fango. Argi dana da, ez espainolak ez frantsesek ez dura pentsatuko zer den eta zerratzen, sabes? Da eta punto. Eta punto. Ez? Bai. Eta espainolen barroa sartuko dituzte gure bai, claro. Ez? Denak. Euskeraz egiten dena ere bai. Mafia, La Oreja eta Hola Salvador. Horrer ez dira denak ados jarriko. Ja, bueno. Bueno. Bai. Itxire bat emango diogu ja pixkat gaurko atalari. Amaitzeko beti eskatzen diogu gonbidatuari kantaren bat proposatzeko. Bueno, gaurkoan olatzek ja esan zizkigun bi, eta jarri dugu berak proposatutako bat, Rodrigo Cuegasen kanta olatzek esan zigun, eta oso politxero iruditzen eta orain isteko beste kantaren bat nahiko genuke proposatzea, eta pixka zergatia ere kontatu. Ados. Azken boladan asko entzun dudan kanta bat da, Silvia Pérez Cruzek atera duen azkenen laneko kanta bat da, eta gainera, bueno, justu enteratu nintzen, badakagu lagun bat aman komunean edo, komunean esaten da, ez? Komunean. Esko esarrara egiten zaitu hendik. Komunean lagun bat. Oso polita da, komunean dakazu laguna biak hor komunean. Hor zai. Eta hori kontatzen zidan, Silviak disko hau atera aurretik sentitzen zuela arrarokeri bat egin zuela, edo dakit nola esan, eta pentsatzen zuela zitzaiola inori gustatuko bezala. Eta, klaro, kanpotik hau ikusita, eta orain eukidu jartzuna, baina mundu mailan, oza, dabil egiten kriston birak, eta, oza, dago ja beste dimentsio batean, ez, emakume hau. Eta, bueno, pues, kanpotikan, nola ikusten dugun, hain evidentea dela, berak eukiko zuen oi hartzuna edo, ikusten dugulako ze talentu daukan, eta ze kanta sortu ditun, eta aldi berean berak hori pentsatzea, ez, orduan? Bueno, pentsatu nahi dut, pues, agian niri ere olako etorkizun bat, bueno, edo nik olako etorkizun bat eukizak edala zain, ez horrelakoa, dimentsio horietan esan nahi dut. Fede hori edo konfiantza hori izatea, jendea konektatu dezakela egingo dudan, edo nire kasuan ja egin dudan, baina ateratzeko dudan horrekin. Eta kantak izan du La Flor, eta gustatu zait, bueno, metafora hori hainbeste erabili deguna, nik ere diskontan eta behin baino gehiagotan, eta euskal kulturan orain bereziki ateatzen nahi dan metafora iruditzen zait. Originalitaterik ez dauka, baina gustatzen zait nola azaltzen duen, hori, lorea ateratzen danean, nola puskatzen dan hazia eta beldur guzti horrekin ateratzen dan, eta ateratzen dan zerbait polita, eta hori beharrezkoa dela, ez, ateratzea berriro mundura. Eta horrekin konektatzen duan ez, horregatik aukeratu dut. Ze politxe da, baina gaira oso zedator. Bai, badator. Mila esker, Olatz. Zuei, gatuko nintzake mentarte gehiago egia esan. Jo, igual bigarren aldi batian gombidatuko zaituko, Vale, disko guztiarekin. Ja, analizia ingo dugu. Eta bestela leheno kamara kanpoan esan ditzugun bezala, gombidatu zaudaitare tiratxo batera ja kamaratik kanpora, hortaz nahi zunean. Mila esker gauzkoan gurean egotatik, Olatz. Zuei. Eta ondo junda ia, diska berria eta ikusiko agarriz ere. Eskerrik asko. Aio, berarte. Agur. Como la flor hay que romperse y salir y brotar, verterla y sangre al nacer, sentir el viento al caer y el vértigo al vacío que te empuja a renacer. La semilla despojada se desnuda abandonada. La semilla despojada se desnuda abandonada.
buscando la virtud de sacar sus miedos a la luz. Y esto me lo dijo un día de esa primavera, sin sonrisa y con bozal, sin misa y funeral, sin un abrazo fraternal. Cerraron el telón, llenaron otro avión, brindaron por la ausencia de la educación, limpiándose las manos, rebrotan los veranos más que aquella flor. De la educación, limpiándose las manos, rebrotan los veranos más que aquella flor.